Euskaraldia bertan da. Atera, atera, bagera,
Ni hemen nago ni goizarratz eta gau. Hau, narabiena biziala sortzen nau. Euskaraldia bertan da. Aktibatu mingaina, hauxe da gure uraina. Euskaraldia prest, Euskal Herrian baira. Hizkuntza gure indarra, ez galdu zure iparra. Jarraitu bidian, tiraka eta tiraka. Kalean da etxian, herriko dendetan. Jende guztia dago alaitasunez berbetan. Herriko jaixetan, urtza gainean. Euskeraz bizi nahi dugu 11 egunetan. Euskaraldia bertan da. Aho bizi naiz ni, belarri presari. Zabalduz mezua beti herrizeri. Buelta bat emanez betiko iturei. Kontu izanez milaka aldiz. Behin eta berriz ez dau mugarik. Azke izan baimen barik. Asko gutxi nahi zetez jakin. Disfruta gozatu jendearekin. Deskado mutila dizkideekin. Irribarre berba zatu zurekin. Bota belarrira, mingainan puntate.
Euskaraldia bertan da.